Txorieneko lehenengo dei internazionala. Jose Bokardo. Igerren laguna. Pasta egiten irakatsi zizuna. Bai? Eta papada... Jose! Bai, Zer modu zaude? oso ondo, primeran. Hala, esan dizut, euskeraz bazekila. Euskera zenbat hilabetetan ikasi zenun? Bueno, Euskal Herrian bilabete, baina gero Argentinan, bueno, urte batzuk. Baina euskera zitek eta. Argentinan asko gitzeken du euskeraz, bai. Hori esan, asko gustatzen zaio honea etorri eta jatorri hori, hizkuntzakin dena irakustea. Bai, Jose, bai, ondo. oso ondo. Lazkao jatetxea, ondo dago. Bai, primeran. Platan. Krisin gaude ere, hemen ere bai, baina bueno. Zu daukazu hori itxaso aldean, ezta? Mar Plata. Ez, La Plata. La Platan. Bai. La Platan, bai. La Plata da iria, Buenos Aireseko provincia hiriburua da, baina ez dago itxasaldean. Ados. Barruan dago, bai. Oso ondo. Badaukagu ibai, hande handia, La Plata ibaia, baina ez da itxasoa. Nola egiten du ni euskeraz? Bai, oso ondo. Bai. Eta zu hemen izan zinan nun? Laskaon, Maizpiden, barnetegian. Oso ondo. Muxu handi bat, barnetegikoei. Lan ona intzuten, da zuk ere intzenun lan ona. Bai, bueno, gurekin ez daki, baina nirekin ez daki. Nire ikaskide bai ez, baina nik ez. Jose, hementxe gaude, zure mateko kalabazea hementxe jarri du telebistan, ikusiko duzu telebistan. Bai, ikusiko dut, batxe polita, bai. Ze polita erregalia, Eta utzi zenion erregaliare bai oso polita, tresna eta jakituria, Bueno, bai. Bai, pasta egin dugu gaur, egin ditugu taiarinek. Ze goxue, bai, Bai, aber zen muzein dituten. Beha, maizu edata. Oso ondo. Bueno, Jose, lanean jarritu behar dugu. Bueno, jarraitu, lasai, eta, bueno, hemendik eskuminak bidali, dizue bidali dugu, baiet. Bai, mundu guztiari zure partez, musu handi bat, Argentinarrei ere, han dauden Argentinarrei. Bai, bueno, zurik ere bai. Bale ba, Bueno, agur. Jose, musu bat denoi, familiari bai. Eskerrik asko den. Venga ba, agur. Aio. Artista hau, Jose. Bai. Gaur egin behar ditugu, gambak irriskatsu batzuk. Bai. Hauek orain dela 20 urte ikasi nuen erretzeta bada. Bai. Horretarako erabili behar dituen den osagaiak dira Kikoman saltxa, soja saltxa. naturala. Eta soja saltxa hau, ja, direkto, egin behar duna da. Zergaitik egitez hori. Honek egiten duna da, gatzan sustituzio hori edo gatzan ordezko hori hortxe betetzen dugu. Beraz, hori botatzen dugu, eta ditugu hortxe, minututxo batzuk. Oso. Bitartean, barazki batzuk egosin behar ditut, hau egin ditut moztu, Bai? baina behar deten tresna da zurit hau zehatzeko. Raiatzeko edo bai, zerbait behatuz, raiatzeko zerbait. Nik uste hemen, Bai? zozer banuk, alabanik, Jesus. Bine, Beira. etxe hemen. Eba Solerren hemen txe, trikimailu ni berriz, tresna eder bat. Bai, esan ziaten ez ekarri izatik badaukegu antxorien. Badaukagu. Bagizu, hastian behin atatzeitu gola tresna Bai, bani behar detena Curioson da, bat. hau izango da. hau batez ere berezia da, Baso delako. Bai, bertan gelditzen bertan delako. jatzen delako. Ez da, eta gaina kalitate ederra du, ja. Ezakit nabaritzen da. Nik ez olako behin ez dut erabili, Zer gitzaizu. Ondo. Hauek bai izan. Gaina bakizu, alde batean hemen raiatu ezakezu lodi, eta hemen mehago. Bai, hau ondo... Aizu, eta bitartean zu ezautuko zaitugu gehiago. Zure familia, Aloña, mentxeauko argazki bat. Familiarena. Zer egingo gendugu kaloina gabe. Bai, ez da. Bai. Hemen txikila Aritz. Ez, txikila Aritz, Aritz da. Aritz, Zarrena, Irati, Aritz da ondina. Ondina, Oier eta Irati. Gero hemen dauzkagu zure txikitako argazkiek. Bai. Euskaltzalea, esan dugu zuzeala. Euskaltzalea, Realtzalea Eta Realtzalea. Bai, eta bidaizalea ere, bai, hor txikitatia, Eta hemen bidaiatzen. Italian, Hor Venezian gaude. Aha. Bai, nire lehenguzu agurtzanekin, eta ungoa bera, Hemen txaukagu zure aita ginarrebaren baserria. bai, hori Batza. Lazkaomendin. Hortxe ikusten dan, goran ikusten dan baserria hori da, Lazkao Lazkao txikiren txikiren baserria. Eta da baratza. Abalin baserria, Abalin ezar. Gero hemen daukagu gaztetan.
Bai. Beti kuadriakoe. Kuadriakoekin beti... Kuadriei onurak egiten. Bai, beti sukaldatzen. Beti kuadriakoekin hor, atope. Eta txistu batekin hemen. Bai, txistu Hau esan diaztu dela, errealtzalea bandi, ez? Hau da, Bandi, Angel, bueno, hemen Bueno, Feliz, hau kuadria ere- guztia. Oso, no? Eta hau bai da, txikitan. Txikitan, pixa bat gastronomia. Paella jaten. Paella, hortxe dago, hori da, argazkiak duen berezitasuna, paellako kartelaren aurrean. Hori da. Oso, no, eta bukatzeko hemen, ibili zinan Atalaia jatetxea. Ateleia, bai, hori da, Inazio Muguruzarekin. Bai, jatetxea. Sariren bat edo, ez, irazita. Bai, orduan gaztea ginen eta Gazte zaude hemen, Oso gazte, bai. Oso gazte hasitako, bera. Gaztea da, 3 semela dauzka. Ja da, jatetxe badauka, baina 38 urte dauzka gizon honek, Zu azkar hasi zara gauza guztietan. Azkar hasi ginen gu. Bueno, bitartean, hementxe atezu gauza bat, Bai da. Euskal Herrian ez da oso ezaguna. Hau da pasta brik deitzen zaiona. Oida. Pasta briken berezitasuna da, pregitzen deunen, Bai. erabat kirriskatsua gehatzen dela. Eta guk hauek, Inaziorekin egin inuztenen, kikomanak deitzen genion, hemen soja saltza erabili deun honegatik. Honek ematen ziolako kikoman ikutua. Hauek bakizu Magreben da Turkiar sukaldean erabiltzen diala asko. Han deitzaie Arabiaren asko. malsouka. Deitze zaio. Beida. Eta benetan oso simplea da, hau etxean erosi, eta Hau edozein batez pertsonak- ere harrituta guzteko, hola, neska laguna Edozein edo pertsonak lagunen bat. Kuko jatetxean saltzen den plater garrantzitsuenetakoa da. Bai, Bai. Gehien saltzen dezuna. Bueno, gehien edo behintzet Arrakasta gehien duenetako bat, ezta? duenetako bat. Oain bar deuna dau, pregitu. Bai? Hau pregitzeko, Bai, olio berotan sartuko ditugu. Bai? oso ondo. Eta beti, Opa. hemen dagoen itxitura hori, Goian. olioren kontra jarrita. Hala ez irikitzeko. Aha. Bai? Sardeskatxo bat hartuko dut. Ez dakit apuntatu ez zuen, detale txiki hori, kontuz, hau, ireki ez dadin, hemen, irekitzen Eta- den zati hori goian jarriko dugu. Hona hau ez, ezta? Ja nahikoa, laurekin Hori, nahikoa, nauki ezta? nahikoa. bai. Bale, hau erretiratu ingoet. Azkar pregitzen den, Jop. minutu baten pregitzen den produktu bada, olio gutxi hartzeko, eta baita osagai guztuik bere testura onenen eoteko. Orduan, hortxe, eta guain, hauxe, bateren jarriko dugu. Ikusten duzu hementxe nahon larrosa txiki hau, detaile modun, jarri dizut. Oso ondo. Horixe da, Bernard horrek egiten zian, Abai? obligatzen zian hainbeste Beti larroxen bat beti edo larrozen jartzen. bat, beti dozen bat, eta bueno. Abai.